Kaixo denoi. Bueno, ni nagore naiz, Hernaniko kiroldegiko langilea, eta gaur proposamen berri batekin nator. Gaurko proposamena motrizidade fina lantzeko izango da. Eta zehazki, jolas bat izango da. Eta da, denok, etxean, arazorik gabe egin ahal izateko jolasa. Motrizidade fina landuko degunez, kasu hontan, batez ere, eltzea, edo agarrea landuko dugu. Eta batez ere, beharko dugu pinza bat. Gero esplikatuko dizuet, ze material behar degun gehiago. Baina batez ere eta garrantzitsuena gaur, pintzak izango dira. Orduan, motrizidade finari dagokionean, eltze hau landuko dugu eta hobetzeko balio duen ariketa egingo dugu. Bai? Behatz potoloa eta indizea erabiliko ditugu, eta indarra egin beharko dugu aldi bakoitzean. Horregatik deitzen da kokodriloa. Azkenean, pintzak kokodrilo baten itxura hartzen duelako. Bai? Bueno, ez euki inorrek etxean arazorik laguntza eskatzeko. Momenturen batean zerbait egiteko laguntzarik behar badu norbaitek, lasai eskatu. Bale, proposamen honen barruan, nik eskulan txiki bat egitea ere proposatuko dizu eta aurretik, orduan, eguzki bat egingo dugu. Eta gure pintzak, mugimendu honekin, izango dira eguzki horren izpiak. Orduan, beharko dugun materiala esango dizuet oraintxe bertan zein izango den. Balde batetik, folio bat edo gomendagarriagoa kartoi zati bat erabiltzea izango da. Batez ere gogorragoa delako eta gero pintzak bertan jartzea erresagoa izango delako, hobeto aguantatuko du, oinarri fuerteago batek. Orduan, kartoi zati bat izango da, beharko ditugu ere bai guraizak, mozteko, beharko dugu kartoiean zirkulo bat egiteko borobila den edozein pote, konpasa baldin badakazute ere konpasa erabili dezakezute, baina bestela honeken, nahikoa. Arkatza beharko dugu ere bai, arkatz bat, boligrafo bat, eta pintzak, hartu pintza batzuk, ba, kalkulatu 10, 12, 14, egiten dezuten borobilaren araberakoa izango da, beharko dezuten pintza kopurua. Eta azkenik, eta bueno, nire proposamenean, eguzkiaren koloreak izango dira naranja eta horia. Bakoitzak egin dezake, nahi duen koloreko eguzkia, edo beste zerbait okurritzen bazaizue, guztiz ere ondo egongo da. Osa, hemen bakoitzak ere imaginazioa ba, erabili dezake. Orduan nik, nire kasuan, boligrafo edo rotula gailu horia eta naranja. Bale, ba, material hau guztia daukagunean, gure kartoiean egingo dugu zirkulo bat. Jarri dezakezute hemen potea, arkatzarekin tiki-tiki-tiki-tiki-tiki-tiki-tiki borobila markatu, eta borobila eginda daukazutenean, gura izak hartu eta moztu. Orduan, hemen ere, behatzak erabili beharko ditugu, eta esan dizuet, edozeinek laguntza behar baldin badu, arazori gabe eskatu dezala. Bale? Orduan, mozten dezutenean, geldituko zaizue kartoiarekin egindako horrelako zirkulo bat. Gutxi gora bera. Orduan, hemen, arkatza hartuko dugu, edo boligrafoa, eta egingo dizkiogu puntu desberdinetan laukitxo batzuk. Nik adibidez hemen egin ditut, ikusten dezute. Bat, bi, hiru, lau, eta beraien artean beste bi egin ditut. Arkatzarekin laukitxo horiek markatu. Ondoren, ikusi dezute hemen koloreatuta daudela. Rotula gailuekin, laukitxo bat horiz margotu dut, eta beste laukitxoa naranjaz markotu dut. Eta horrek, markatuko dit, gero ze koloretako pintza jarri barko deten hor. Karo, ikusten dezuten ezen hemen, gero konzentratuta ere egon beharko gera. Ze, asoziatu beharko dugu kolore bakoitzari, pintza bat.
horretarako, erreferentzi bezala horia eta naranja baldin badauzkagu, guk pintzak hartuko ditugu eta koloreatu egingo ditugu, margotu egingo ditugu. Hartuko dugu rotulagailua eta margotzen hasiko gera. Norbaitek etxean ja baldin baditu bi kolore desberdinetako pintzak, adibidez horia eta naranja edo gorria eta horia edo egurrezkoak, egurrezko kolorekoak eta gorria eta kolore horretako egin nahi badu eguzkia edo kurritzen zaiona, guztiz ondo egongo da ere bai. Bale? Orduan gure kasuan, ba, margotu egin ditut. Orduan ikusten dezute hemen, edo espero dut nabaritzea, badauzkatela pintza batzuk naranjak, eta badauzkat beste pintza batzuk horiak. Bi koloretakoak. Orduan, hau guztia ja, prest daukagunean niri denbora bat eman dit, eh? Baina, bueno, nik ja materiala ekarri dut dena prestatua, ba, zuei ondo esplikatzeko dena jarraian. Ba, hau bukatzen denean, hartuko dugu gure zirkulua, eguzkiaren zirkulua izango dena, eta izpiak jarriko dizkiogu. Orduan, pintza bakoitza, helduko dugu, lehen esan deten bezala, bi behatz hauek erabiliz, eta dagokion koloreari engantxatu egingo dio. Naranja. Orain. Horia. Urrengoa. Naranja. Urrengoa. Horia. Nabarituko dezute, seguruenik pintza batzuekin, besteekin, baina indar pixka bat gehiago edo gutxiago egin beharko duzutela. Ze batzuk pixka bat tentxoago daude beste batzuk baino. Eta nik gomendatuko dizuet batzuk esku batekin egitea eta beste batzuk beste eskuarekin egitea. Horrela, bi aldeak lantzeko. Gure motrizidade fina lantzeko eta ondorioz hobetzeko. Eta txandatuz jarraituko dugu. Pintza hori bat eta pintza naranja bat. Esku batekin eta bestearekin. Txandatuz. Eta bueno, ikusten duzute hemen nire guzkia bere izpiekin nola gelditu zaiten. Motrizidade fina lantzeko jolasa proposatzen dizuet gaur. Eskulantxo txiki bat ere badauka, ze azkenean zirkulo bat egin behar izan dugu, hau moztu, gero zuek hartu nahi dezuten lana, zuek aukeratu beharko dezute, pintzak margotu, edo ja margotuak daudenak aukeratu, zuek ikusi. Eta gero, bi behatzak erabiliz, gure motrizidade fin hori, lantzeko prest daude. Bueno, ba, hauxe izan da gaurko nere proposamena. Espero dut gustatu izana kokodriloaren jolas hau, eta etxean animatzea. Mugitu etxean, gure motrizidade fina ere, hau lantzeko, eta hau hobetzeko. Bai? Bueno, ba animatu, eta ea zuen etxean ere kokodrilo jolasa egiten dezuten. Eskerrik asko.